askotan errepikatu didaten esaldia zen beti, hau da dagoena, nahi badezu hartu, eta bestela, ba etxean lasaiago zaude. Kirol berdinago batetik netorren, eta batean txirrindularitzara iristen naiz, non emakumearen papera ba, bazirudien zegoela podiumetan, sariak emateko. Neskentzako hitzez bazegoen, baina gero ekintzez etzan hori gertatu, eta zen hori gertatu, ba, 82ko Espainiako txapelketan neonek irabazi nulako, eta ba, ne, prometitu zigutena etzalako benetan gero aurre eraman. Maitza lortuta bi edo hiru egunetara, inoiz sentitu ez dudan utxunerik handiena, sentitu nuelako, alako depre pasajero hietako bat. Bizitza guztia honen atzetik, domina bat lortu duzu, eta orain zerk motibatzen zaitu, ez?